harremanak 3.0 espazio digitalean ematen diren harremanak dira, ez? Azkenean, normalean, plano analogikoan ematen diren harremanen jarraipena izaten da, eta gaur egun ukaezina da denok gure harremanen parte bat espazio horretan gauzatzen ditugula, ez? Pasade sozialek arrisku batzuk badituzte eta hauetaz jabetzea oso garrantzitsua da, baina batez ere ikastaro honetan gure helburua honi buelta ematea da, ez? Azken finean, komunikabideetan, berrietan, beti ikuspegia arriskuetatik oinarritzen da, eta gure helburua azkenean sare sozialek harremantzeko eskaintzen dizkiguten aukeretan zentratzea da, ez? Guk beti esaten dugu, ez? Azken finean, hezitzaileak eta irakasleak prozesu honetan bidelagun izan behar direla. Alde batetik, ezinbestekoa du dauden arriskuetaz ohartaraztea, baina bestalde oso importantea da nolabait segurtasun neurriak hartzen ikastea, ez? Ez dakit, kotxearekin gertatzen zaigun bezala, ez? Guztiok badakigu arriskuak badaudela, kotxe hartzen dugun bakoitzean, baina ez ditugu etengabe entzuten, ez? Ez dugu egunero entzuten kontuz kotxe hartzen duzuenean, baina aldiz, badakigu segurtasun nuala jartzen eta baditugu eta ezarri ditugu sozialki arau batzuk hauek erabiltzerako orduan, ezta? Orduan, gure proposamena pixka bat hortik doa. Inportantea da ezagutzea ze arrisku dauden, baina are garrantzitsuagoa da alde batetik gizarte mailan, eta hau da niretzako hurrengo urteetan daukagun erronka handienetariko bat, hau da esartzea arau batzuk edo behintzat hausnartzea honen inguruan eta jakitea zer nahi dugun, eta bestetik ezagutzea edo ikastea gure buruak ahalik eta hoberen babesten, ez? Espazio honetan ahalik eta seguruen egoteko. Ikastaroa oso dinamikoa izan da, batez ere euskarri digitalak erabili ditugu, non adibidez ikus-entzutezko material asko erabili dugun eta bertan benetako egoerak agertu diren. Asko abiatu gara baita ere bizipen pertsonaletatik, norberaren esperientziatik, ikasle gehienak irakasleak izan da eta hezkuntzan arituta oso erraza izan da, azkenean egunerokotasunean horrelako egoera pila bat suertatzen direlako, eta hortik abiatu gara. Ikastaro honen helburua pixkat ditugun beldur eta arrisku horietatik ihes egitea izan da, eta nolabait sare sozialen mundua eta harremanen mundua beste ikuspegi batetik begiratzea da, ez? Nolabait begirala aldaketa bat bultzatzea eta hausnarketa kolektibo bat egitea be bai.